Aurten ospatu dugu lehen aldiz Gipuzkoa Solidarioa jaialdia. Izan ere, gipuzkoasolidarioa.info kutxa gizarte ekintzak abian jarritako solidaritatearen sarea dugu. Donostiako Okendo plazan ospatu genuen jaialdi honen helburua sare hau gizarteratzea zen, eta eman dugu horretarako aurrera pausua. Egin dugun balorazioa oso positiboa izan da, eta jaso ditugun iritziek ere horretara garamatza. Inguru bisitari izan genuen, eta nabarmentzekoa da bisitari hauen harrera. Gipuzkoa Solidarioa sareari eta karpan zeuden 30 elkartei buruzko informazioa gogoz eskatu eta jaso baitzuten. Elkarten arteko topagune ere bihurtu zen jaialdia. Antolatutako ekintza eta tailerrak oso arrakastatsu eta jendetsuak izan ziren. Giro goxo eta solidarioa sortu zen jaialdian. Guzti hau, ordea, gurekin batera lanen izan genituen 100 voluntario baino gehiagori esker lortu dugu. Eta hori, bihotzez eskertu nahi dugu. Jaialdian, solidaritatea gauzatzeko hainbat aukera izan genuen. Eta orain, solidaritatea gauzatzen jarraitzeko gonbitea luzatzen dizuegu gipuzkoasolidaria.info webgunean.